Urriak 12, 9:00 Corpus Christi parrokian auzoko hildakoak oroituz meza izango da. 11:00 txupinazoa. 12:00 buru handiak auzoko kaleetan. 12:00 gizonezkoen toka. 2:00 herri bazkaria. Bakoitzek bere bazkaria ekartzen du. 5:00 paper eskolatiken zezen plazaraino encierro txikia. 5:00 zezentxoak eta poneiak aurrentzat zezen plazan. 9:00 pintxopotea Jose Mendizabalekin. 10:00 zu artifizialak Berazubiko zubitik. 10:00 ardurdantza taldea. Urriak 13 ostirala. 12:00 sukaldeko tailerra umentzat Masterchefeko lehiak eta partatutako Edurne Trentxorekin. 4:00 umentzako jokuak. 5:00 txokolata da. 6:00 Amaia txintxurretarekin umentzako diskofesta 9:00 arte. 9:00 pintxopotea Berazubiko plazan. 8:00 Berazubiko auzopatata tortilla lehiaketa. 11:00 Amaia txintxurreta helduentzako diskofesta. Urriak 14 larunbata. Umentzako 3x3 futbol txapelketa. 2:00 txapel jaurtiketa. Aurreneko txapel jaurtiketa. 2:00 babarrun jana. 4:00 mus txapelketa. 4:00 DJ Peru. 7:00 La Central Orkesta lehenengo saioa. 9:00 danborradako afaria. 10:04 danborrada auzo kaleetan. 11:00 La Central Orkesta bigarren saioa goizeko 4:00 arte. Urriak 15 igandea. 9:00 Tolosako txisturirekin Diana auzoko kaleetan. Zehar. 11:00 emakumeen toka. 12:00 Tolosako bandan kontzertua. 2:00 paella erraldoia. 6:00 Txutxin Ibainez eta Txarroak. 7:00 saloi dantzak ritmo la luna taldearekin. 9:00 gaztaina da. Da 9:00 aratoiaren erretzea. Da hor amaitze die festa.